Betu nola ditzen etxen, Ateatzet gorputza guztia. Hemen daka tinta, behitu, Hemen, daka txerrikito txiki bat, hola iten dana, eta poltsita hontan etortzea tinta. Honek aldu 10 kilo arroza tintatu, Oso forte izatea, hemen lagako tizkina batian. Eta, bueno, gero iten dut, betu, Erakutziko segundo baten barkatu jak, Erakutziko nola garbitzean. Gero hemen daka kokotxita. Kokotxita kentzen dio bebai. Eta hori bai izatea gauza oso goxua, kokotxita. Eta hemen, bueno, pizka tinta daka eta uretatik pasako dugu. Gero, erruak. Erruak entzeizkio, trakatra, eta ja erruak ebai, garbillak. Hau da sakarrontzia, dia, begillak, tripa eta, behitu, txisaleku hemen. Listo, kanpora. Eta bueno, hau garbitzeko beti bezala, bizkarrezurrak endu, hemen txorta hau eukitzeu, gero, egalak entzen dizkiot, egalak endu orduko asalak entzei hau, zabaitu, egalak entzizkiot, trakatra, haure jangarriak dira, Eta, hemen, gero behitu horla zapaltzeiot, eta tela guztiak entzen dioia, trakatra. Eta gero, hemen, azkenengo ikutua, honei, bolta eman, eta barruti garbitu. Batzutan nola ia dana garbitia ateatzek, behitu, Baina gero, azkenengo buelta eman, gero ituzio azkenengo, hola, mokito hauek endu, hemen eukitzitu beti irito batzuk, eta listo, garbi.